Egunon guztioi, eta gaurko, bai, ez dakit torko dan jokin, baina birusak behueteko. Gaurko ezoiko osoko bilkurarekin hasiko gara, gaurkoa laburra izango da. Lehenengoa deialdiaren premiazko izaera berrestea daukagu, badakizu hau bozkatu egin behar dugula, atzo bidali gendun urgentziasko deialdia, kreditu aldaketa bat dago, alegazio bat jaso da Toledoko, ja ezaguna zaigun abokatuarena, eta hori onartu alizateko eta horrera jarraitu alizateko, alegazio hori ezetzi egin behar da, eta horregatik gagoz gaur hemen, eta lehenengoz eta behin hori, premiazko deialdia berretzi egin behar da. Beraz, urgentziasko edo urgentzia bozkatu behar dugu, aldeko botoak mesedez. Alderdi Popular, Alderdi Sozialista eta Eusko Alderdi Jeltzalea alde, kontrako botoak. Orduan bertan bera gelditzen da eta etzera goaz. Eskerrik asko.